posa, Elin? Jakin mina. Segurtasuna. Ziurtasuna. Miresmena. Miresmena. Amorrua. Amorrua. Beldurra. Beldurra. Nazka. Nazka. Tristura. Tristura. Beharrezkoak dira danak? Bai. Emozioak bizitzeko dira garrantzitsuak eta bizirik irauteko dira garrantzitsuak. Ikastolan hezkuntza emozionalari betidanik garrantzi handia emon izan deutzagun gai bat izan da. Ikusi dautzagun aukera izan da liburu bat sortzearen bitartez hezkuntza emozionala gelara modu errealistago batean eta modu zehatzago batean lurreratzeko aukera emon deuzku. Lehenengoz eta behin ikasi behar dabana da zer den emozio bat, ezta? Gauza guztiak ez dira emozioak. Bestetik ze emozio mota dagozan. Eta batez ere emozio guztiak direla garrantzitsuak. Ze orain arte, bai pentsatu izan da, maiz, desatseginak diren horrek emozioak ez dugu zela behar, zenbat eta gero generotik ere oso desberdinduta daude, ezta? Baina zer ez da ona bilurraz, Daniela? Denborazkoa da beldurra ukite. Perfecto. Azkenean ipuinean Amets izeneko protagonista bat dago, bere egunerokotasunean, gure umeen egunerokotasunean bizi da bezan hainbat egoera agertu egiten dira. Ikasleak liburuan aipatzen diran eguneroko egoera guzti horretan umeak emozio guzti horrek errekonozidu eta lantzeko aukera eukiten dabe eta zelako emozioen dantza dan egun bat ulertzeko aukera eukiten dabe. Mutilak ez da bez negarra egiten, edo negarra egitea txarra da, edo amorrua biziz adieraztea txarra da. Ez da txarra, emozioak bizi behar izan dugu. Zer gertatzen da, depende zein egoeretan emozio bat egokia da edo ez, edo bere intentsitatea egokia da edo ez, edo bere durabilitatea egokia da edo ez. Emozionometroa bitan azaltzen da, lekutxo honetan eta honetan. Baina gero eskara egongo egun guztia nazka horretan, ez da? Ze egiten duzu, urteteko hortik? Ikusi eta joan. Beste gauza batetan pentsatu, ez da? Aztuten dugu eta bagoaz beste gauza batetara. Karo, zer gertatzen da? Ni ez naizela bardin emozionatzen egoera baten aurrean beste batek emozionatzen den bezala, ez da? Orduan, lehenengo eta ben ikasten dabe, edozein egoerak, edozein emozioa ere bizi ahal izan dabala. Bai? Eta horretan, beraiek bizitzen dabe ametzegaz, berak daukazan, ez dakitzela esan, bere egunean bizitzen dauzan hainbat egoera eta ikusten da bezalan emozionatzen den amets. Bai? Eta zu adibidez egoeratan sentitu egin duzu nazka? Gure esperientzia oso positiboa izan da egia esan. Ikasleak emozioetaz berba egiten ikustea, euren artean berba egiten ikustea, emozio ezberdinak ondo errekonozitzen da bezanaren emaitza ikustea. Eta gero beraiek, bere egunerokotasunean bizitzen da bezan egoerak, ze emozioak bizitzen da bezan, eta orduan esaten dabe, honek ametzek deitzen otzien amorrua, edo deitzen otzon tristura. Horretan baituta geratzen bada emozio bategaz eta ezin bada horretatik urten, guk proposatzen dutzegu ikasleei, beraiek, pizkanaka egitea euren emozioen kutza. Eta batzuk daukate argazkiak, beste batzuk etxera bueltatzen dizun gauzak. Eta emozioen kutza, berak, bizi izaten dauz beste emozio bat, adibidez, segurtasuna, zerk ematen dotzu zuri segurtasuna. Esaten dizula gutxi gora bera, horrela zelan joan etxera, baina noski bakoitza etxera bueltatzeko antidoto desberdinak dauka. Egoera baten aurrean non zu bahituta geratzen zaren emozio, desatzegin bategaz edo atzegin bategaz ere, baina horretatik urten behar bazara, liburuak proposatzen dotzu beste emozio batera joatea eta hori sentitzea horretatik ihes egiteko, bahituta zaituen horretatik ihes egiteko. Zu antidotoren bat daukazu? Bai, normalean pentsatzen dut gauza politu baten eta orduan nazka hasten dut. Eta zelan ez bebai, zelan bideratu behar da bezan ere,
ikasi dabela ikustea, guretzako oso harro sentitzeko egoera bat sortu dau. Emozioak, gu geu emozioak gara, denbora guztian emozionatzen gara. Beraz, emozioak guztiz ezinbestekoak dira bizitzan.